Sinbalurekin hasteko, Googleen bilatu egingo dugu. Eta bertan, bi berzio ezberdin aurki ditzakegu. Hemen dagoena, sinbalu.com berzio arrunta da. Baina badago, beste bat hezkuntzarako bereziki prestatuta. sinbaluedu.com. Hasiera pixkat ezberdina da, bertan ez dugu beste honetan aurkituko dugun publizitatea izango. Eta bertara sartzen garen lehenengo aldian, erregistratu behar dugu. Googleeko kontua edo beste konturen bat irekita baldin badugu, aukera dugu bere bitartez erregistratzeko. Loginera joango gara, account login, eta bertan eskaintzen dizkigu erregistratzeko modu ezberdinak. Hemen bi ikus ditzakegu, Clever eta Edmodo, eta klik egingo dugu hemen mostrar más opciones para entrar. Hemen ikus ditzakegu Facebook, Google, Windows, Hotmail edo Outlook, Twitter edo Yahoo ere aukeran daudela horretarako. Kasu honetan, Googleeko kontuarekin egingo dut. Hemen klik eman, baimendu behar dugu, eta Sinbalu barruan egongo gara. Barruan gaudenean, hemen goian, ikusiko dugu erabiltzailea izen abizenarekin. Googleeko kontuan ditugun izen abizenarekin. Horrek esan nahi du, barruan gaudela. Hemen ikusten dugu home, hemen daude hezkuntzarekin zerikusia duten gauza batzuk. Hemen, bigarrena, educación, hemen daukagu más. Hemen ikusten dugu saretari Sinbaluk webmix deitzen dio. Bertan, laukitxo bakoitzean, esteka bat aurkituko dugu. Guazen gure lehen webmixa sortzera. Klik egingo dugu plus ikurraren gainean, eta izen bat emango diogu. Adibidez, egunero erabiliko ditugun estekak baldin badira, adibidez jarriko diogu egunerokoak. Eta añadir egingo dugu klik, añadirren gainean, eta hemen izango dugu gure lehen webmixa. Lauki baten gainean jartzen baldin bagera ikusiko dugu hori idatzi eta añadiraki. Edo zeinetan egingo dugu klik, eta hemen crear un blog lehenengo honetan. Añadir la dirección de la página web, joan gaitezke horri baten bila, adibidez laso.eus, eta hor goian dagoen esteka kopiatu egingo dugu. Sinbalura joan eta itxatzen. Batzuetan, sistema berak jarriko du izena. Beste batzuetan, guk idatzi beharko dugu, edo aldatuko dugu eskaintzen diguna. Kasu honetan, EASO jar dezakegu, eta hemen, inolako ikurrik hartu ez duenez web horritik, jar dezakegu mostrar testo hemen izena agertzeko. Kolorea alda dezakegu nahi baldin badugu. Eta baita, izkien kolorea. Kasu honetan, txurian hobeto ikusiko da beltzean baino. Hemen daukagu elige icono eta subir una imagen. Egin dezakegu gure ordenagailuan baldin badaukagu irudi bat eta txukun jarri nahi baldin badugu, hemendik igo dezakegu edo bestela
aukera genezaken ikonoren bat. Adibidez, hauxe. Guardar. Eta hemen izango dugu esteka hori mugitu dezakegula nahi dugun tokira. Bertan, klik eginez, zerbitzu hori irekiko du. Eta honela egingo genuke gainerakoekin. Webmisak hasieran pribatua dira, baina gure beharren arabera partekatu ditzakegu pertsona batzuekin edo publiko egin. Horretarako, partekatu nahi dugun webmisa agerian degula, klik egingo dugu hemen goian konpartir. Izena hor dugu, idatziko genuke deskribapen bat. Baldin bada publiko jartzeko, behar bada idatziko genituzke etiketak bilaketa errezago izateko, eta klik egingo genuke honen gaine. Eta kasu horretan egongo ditzateke publiko, eta gainera galerian beste pertsonek errezago aurkituko lukete. Bigarren aukera da pribatua. Ikasle talde batekin, irakasle talde batekin, partekatu nahi baldin badugu, hau aukeratuko dugu. Baina ez da partekatu egongo gu honen gainean klik egin arte. Klik egiten badugu, hau txuri geldituko da, eta hemen eskubian izango dugu esteka bat. Esteka hau kopiatuko dugu, bidali dezakegu posta elektronikoz, txertatu dezakegu site batean, web batean, blog batean nonbait, edo baita ere partekatu dezakegu Twitterren, Facebooken, edo Classroomen bertan. Hemen klik eginez, kokatu ahal izango genuke esteka hau Classroomeko jarduera batean. Eta ez da besterik egin behar. Zinbalu erabiltzen dugunean, gure esteka blokeak sor ditzakegu eta gure webmisak. Baina badira pertsonak bere webmisak eta blokeak partekatzen dituztenak eta batzuetan interesgarria da begiratzea ea zer dagoen hortik edo usartu nahi dugun blokea egina baldin badago hartu dezakegu bertatik. Adibidez, Padleten blokea sortu nahi baldin badut, egin dezaket hemen goian eskubian bilaketa eta hemen dago. Orduan, honen gainean klik egin eta hemen izango dut Padleten blokea, edo jarriko den nahi dudan tokia. Blokeekin egin dezakedan modu berean, joan egiteke ona webmiz. Eta adibidez, orain egingo dut bilaketa mekanizado. Hemen izango ditut hainbat mekanizadorako, hemen agertzen da dira hainbat webmiz, eta begiratuko dut. Hemen ikusten dugu zer dagoen, libro de CNC, manual de Fagor fresadora, adira izan daitezke gure interesekoak, edo ez. Hemen badira Androideko hainbat aplikazio, eta hemen ariketak, baldin manoa, kasu honetan ikus dezaket, hor jarrita dagoela, baina zerbait pribatua dela. Orduan hemen nik ezin dut sartu
Baina gainerakoa interesatzen baldin bazait, egin dezaket WebMix hau gehitu nire kontura, eta hemendik aurrera, ja, behin hori egin da. Eta hemen, klik eginez goian eskubian, nirean ere izango dut hori. Dagoen bezala uste baldin badut, WebMix honen jabeak bloke berri bat sartzen duenean, hau eguneratu egingo da eta hemen agertuko da. Nahi baldin badut, hau hasiera izatea, nire WebMix baterako mekanizatuari buruz eta hemendik batzuk kendu eta beste batzuk jarri, joango naiz konpartir, eta bertan klik egingo dut parar aktualizaziones. Hemen ikus dezaket kandado bat agertzen dela eta parar aktualizaziones egiten dudanean desagertu egingo da. Momentu honetan jabeak aldaketa bat egiten badu, nik ez dut ikusiko, baina hemen egin dezaket hau pribatua da. Bueno, pues pribatua baldin bada ezabatu egingo dut. Hauek pribatua badira, ezabatu egingo dut. Eta lan egingo dut gainerakoetan.